Arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Euskal Fitira. Gaurkoan ere bi gonbidatu ezin hobe izango ditugu saioan. Biak nafarrak eta euskaldunak, baina herri ezberdinetakoak. Gaur hemen elkar ezagutu eta euskararekin izan duten esperientziaz, beraien herriaz eta askoz gehiagoz hitz egingo digute. Ea ba zer moduz moldatzen diren gaurko gonbidatuak. Ongi etorri, zer modu zaudete? Ongi, pluran. Pozten naiz, baina igual zurekin hasiko naiz, konta iguzu, nondi zatoz, nongoa zara? Bueno, Errotxapeako urdintarra naiz. Hola, esan dezago. Orduan ja, oain urdianen bizi zara. Bai, bai. Izatez Errotxapeakoa, baina urdianen bizi. Hori da. Sakanan dago hori, herri txikitxo bat, zer moduzkoa da? Zazpirun biztanlekoa, segun eta zeinek esat dizun, haun bitxo edo... Segun zirik konparatzen duzun, berez txikia, bai, txikitxo. Bai, eta zen moztu herria da? Ondo, oso toki polita da bizitzeko. Zutzaude aldatzeko eta orduan ez da. Ez, duela masei urte hola joan ginen ara bizitzera eta hor familia osatu eta dan eta hor gustora gabiltza. Bai, pozten naiz. Basakanatik eta bestea, hondi da? Bizarratik. Bizarratik, beste puntatik, bueno, hondi, hondi. Eta, bueno, kontai guztu, beti Lizarran bizitzu zera? Ba ez, hain bultatu naiz, hogei urte ondoren, Euskal Herrian bueltak egin naizela eta berriz herria bueltan. Eta bestera? Bai, oso, espeuna baino gehiago. Eta lanbidez, Lizarran bertan egiten duzu lana edo? Bo, orain, paroan nago, baina nik erabakita, proiektu bat daukagolako hori eskutartean, eta Lizarran sortu zen proiektu hori, eta arduan haber egiten dugu, beraz Lizarra bueltan, bukatu arte bintzat. Ba, nik entzun nahi dut proiektu horren berri, asike, bueno, ikusten dut bioke asko duzuela kontatzeko, bakarrik utziko zaituztet, badakizue gaur hemen aske zaretela, bai zuen herriaz, lanbideaz, ohiturez, gustoez, nahi duzuen guztiaz hitz egiteko. Eta, bueno, ni denbora batera itzuliko naiz, eta zemuz ari zareten ikustea. Bale? Ongi? Venga, ba, gero arte. Gabe. David. Orain urdiain. 44. Orain Sakanako mankomunitatean nago lanean. Berria. Familiarekin, lankideekin, lagun gehien txuenekin, gurasoekin. Zuka. Batuera, eta urdienen bada berez euskalkia, eta hori ulertu, ulertzen dut, eta urbiltze minimoa saiatzen ere bai, baina ez, menperatu ez. Bai. Zuk egiten baduzu, bai. Igual gero asko beraien artean ez dute egingo, baina zuk egiten badiozu euskaraz egingo izute gehien-gehienek, bai. Eta gara esan duzu, zela zuri izena? David. David, hapa, hemen Errotxapeakoa berez. Bai, berez Errotxapeakoa, orain aspaldi urdinen bizi gara, baina ez dakit, ja pixkat apatrida. Eta nahi bukatu zen urdinen? Ba... Ni hemengoa eta neskalaguna Gasteizkoa. Talako batean erabaki behar genuen zer egin gure bizitzakin. Eta, bueno, ze, erdian saiatuko gara. Eta erdian, eta erdi-erdian. Ze, urdiain da justo Gasteiz eta ni artean erdi-erdian dagoen herria. Hola, erdi txiripaz. Eta, bueno, momentuz 16 urte eta, bueno, beste 16 urtetarako momentuz kontratua berrituko dugu eta gero berokoa. Eta zu? Jo, bani, moni belizarrakoa naiz, baina kasi gualtxo ginen. Eta azkenean, nire lehenko mutiakin, bera ibiltzen zen lanen lehitzen, eta hola, bilatzen nun baiten, eta oso garestia zen, eta lehenko berriun bukatu nun. Honeko marzial egiten zen, oso guztura egon duna izan, mahir urtez, oso. Lehenko berriun? Bai, baina azkenean, bueno, aldatzeko gogokin, eta ez nekin oso ginen erajun, eta irun erajun nintzen.
Irún, Hendaia, Oñarbi, alde hortara. Ni, bueno, txakletan bizi nahi nun. Eso no son gira baki. Zaki talikantera jun barko nahi zonan betera. Bai, bai. Baina, bueno, guztra, oso guztra. Eta lehin, bueno, ba, lanan gatik, edo proiektu baten gatik, ba, Lizarra bueltan berriz. Aha, ze proiektu da hori? Jo, ba, hasi nintzen, ni hartu nun paroa, Irunera joateko, balukan gogoa bizitza salatzeko, eta hartu nun paroa, jo nintzen Irunera, eta hasi nintzen Malaspulgasekin, hasi ginen da, no, elkarte kultural bat, eta musika munduan eta aritzeko, eta kontzertuak egiteko, eta batez ere Lizarra pizkoa mugitzeko berriz. Zati, bueno, leheno, kristo mugimendu bat zegoen Lizarra eta Euskal Herri osoan. Eta hasi ginen proiektu batekin, Europa Huela Muerto, duna izena. Eta hasi ginen proiektu horrekin, eta da Fritterren diska, tributo diska bat edo, bertsio diska bat, egiten hasi ginen, eta gero hortik ateratzen ditugu horretekin guztiak, bideratzen ditugu Melillara. Melillan bizi diren, kalean bizi diren, umei bideratuko dugu dira guztia. Eta proiektu horretan sartu nahi buru belarri, eta berriz Lizarran, eta gogokin. Erki, ez da plantxarra? Ez, bueno, gogorra batzutan, gogorra bai, lan asko, bueno, polita, baina gero, bueno, ikusten duzunean handagona eta gogorra. Baina, zu berez ez zara musikaria? Ez niz, horren gatik egiten dut, bai, kristalen bidi ematei, sensibilitate hori erizateak, kristalen bidi ematei, ordu mare egiten dut, ni alde da naho. Salseoan, bai, bai, beste alden gaude, bai. Erki. Eta zetan lan egiten zuzua? Ni orain sakanako mankomunitatean egiten dut lan duela urte bete. Lehen fabrikan egiten nuen, eta bueno, orain bueno, bai, bizitzan hori aldaketatxo bat, eta bueno, hor nabil. Sakanan ja sartuta erabat. Bueno, igual hartuta izango duzu, baina Iruñetik urdianera kriston aldaketasun somatu? Bai, evidentea da. Bai, hiri batetik herri txiki batera, baina, bueno, ja adin batekin joan ginen, ez ginen horren gazteak oraindik bai, baina ez horren gazteak, eta ja, igual, lasaitasun hori eta ez da egiten itogarria. Beste gauza batzuk bilatzen dituzu, o aurkitzen dituzu ere bai, Urdiain mendi artean dago, bertan daukazu paseoan ibiltzeko, korrikan ibiltzeko, bizikletakin ibiltzeko toki ederrak. Horrein nik eramaten ditut lagunak, Iruñako lagunak, horra eta beraiek esaten dute, baina konturatzen zara, nun bizizaren, eta bai, ni konturatzen nahi, ni oso konsiente. Igual, bertokoa izan da, igual, etzara horrein konsiente, ez dakit. Baina, bai, hemendik ara joan da, bai, Iruñotik. Ordeinera joan da, bere ala konturatzen zara. Eskene aldaketa herria, igual, jendean gati baino edo oso guztuan ibien lekun berrin, baina elurra eta huria, eta hori bai erabetena gaizki, oso gaizki. Hori badugu sakanan, eta berezikin ikuste dut gure txokotxo hortan dana elkartzen da, eta hor bereziki iluna egiten da batzutan. Gabe, miren, Lizarra, 37, estaturako langabezian. Zaharra berez, baina niretza berria. Lagunekin da lanen, ahalik eta jende gehiagoan egin. Zuka, ez batua, keba. Ja, eguda berria eta udazkena ikaragarria dia. Ikaragarria, mia ni neguan eta udana negotean eta... Gero elurrarena, eta mitotik ere badauka pixka bat, eh? Orain jazen bat egunetan egiten du elurra, ez da horren besterako. Eta, bueno, eta belaxe zabaltzen dituzte bide berriak, eta hola, eta ez dago horren besteko problemik. Lehengo garaietan izango zen makurro, baina, bai, eramaten da. Eta bestela, txean, zutondoan, eta lasai asko pasatzen da. Bizitza zain eramateko bai, nizke oso duria nahiz da. Hemen dikaren pili behar beti kotxeakien, eta gero herria joaten nintzenen primeran. Nintzen lekunberetik, guitzira, oa indikan txikiagoa dela, lero gehi biztan eta primeran nengoen. Bidio. Bai. Bai, baina azkenen joe, pila bat mogitza guztatzen zaita.
txikia igual. Bai. Tristea. Lehen, gauza bat esan duzu, euskaldun zahar berria edo lako zerbait esan duzu, hori nondik atorkizu? Ez que, jo, ni Lizarrako ikastuan ikasi nun. Baina Lizarran penaz ez dazko hitz egiten. Eta lagun artean ere, baditugu lagunak erdaldunak, bueno, eskotan hitz egiteko ere, baditugu esaltasunak. Eta gero hortik hau nintzen lekuun berrira, eta han berriz oitu behar. Euskalduna izatera, hor bai oitu behar izan nintzela. Belarria egin, eta nire euskara nahiko aldatu zen. Karo. Beraien hartu nun gutxi gora bera, baina ez dakit nun euskara daukadan. Gero erunera jo nintzen nire lagunak euskara egite dute, eta beste euskara berri bat. Beste, bueno, ondo. Beste hitz egiteko mugu bat. Eta bai, eta berez, nire eskotan jo, bakit euskara hitz egiten, euskara ez ikasi nun. Baina ematen bat duten bora bat hitz egin gabe, astu egiten zaita dena, bueno, astu kostata hitz egite dut. Gero lagunekin, kalean ibiltzeko eta baitun dere faltan, falta ditut gauza pila. Bai, bai. Euskara normal egiteko eta leku arruntan egiteko eta idazteko eta azterreta bat egiteko, bai, igual bai. Ben hitz egiteko soltura horrekin, ba ez, eta horrek pena bat egit. Horregatik ez dut euskaldun berri ozarra ez dakitzen ez. Ja. Bai, hori galtzearena, ez dakit nik ikasi nuenetik, ez nahiz bizi kanpoan o ez dut eman denbora euskeraz egin gabe, baina batzutan bildur hori bai, etortzen zait, agoe, nik ustut aztuko nukela ere bai, bai, bai. Ni aztu baino, da, joe, freskortasuna edo, bai, hori gutxienez, bai. Eta lotxetu egiten za, eta segun non ba ongi egitezu, baina segun non egiteko, ba, igualez, hemen hitz egiteko, pues, kristal dutxe bat egit. Azkotan, jo, seguro. Baina, bueno, hola da. Bai. Eta eski, Lizarra oso gutxi egiten da. Bai. Oso gutxi, bai. Bai. Jende gazten artean gutxi egiten da. Bago de gazte batzuko hain, pues, nik etzuten didala, eta, bueno, behin artean igual gehiago egiteute, baina gutxi. Bai. Hor, ikastolan badago arrobia, baina igual gero ikastolatik kalera pasatzeko zailtasuna, ez? Eta gero, bai. Tabernetaz da hitz egiten, dendetaz da hitz egiten, medikoaz da hitz egiten, orduan, azkenen, lekun beharrin, beharrez, egiten da zu askotan. Bai, karo. Eta nahi gabe erderte ez da zu askotan, ere bintzat, erotxatu egiten nintzen, eta ki koño, tio. Hemen egon da eta, venga, posaiatu behar. Bai. Hombre, gu, biok, neskalaguna eta biok euskaldun beharria gara. Bueno, Ondarruko barnetegian elkarro esagutu genuen, bere garaian, bai. Bai, aekak bikote asko utzi ditu Euskal Herrian, gure horietako bat. Eta, bueno, pues, txiripaz edo erdibilatuta edo ez dakit nola, pues, herri euskaldun batean bukatu dugu, momentuz bukatu. Eta, baina gero mitotik asko dauka, gero errealitatea askoz, uf, gordinagoa da. Berez jendea bada, euskalduna, eguneko laro eta marrean pasa, seguro, baina gero erabilera, uf, asko jaizten da. Eta azken urtetan baita aurrak eta gazteitxuak eta ere. Eta, uf, hori, ez da egit, kezkagarria da. Baina, sakanoko aurrak ikastu denak altxasun? Ez. Herrietan badaude? Bai, herrietan badaude, eskola txikiak eta bai, ere bai. Bai, herrietan eta gero, bueno, altxasun ere bai, altxasun badago eskola, badago ikastola, badago, oza. Bai, baina normalean euskeraz. Euskeraz ikasi bai, baina gero horrere, uf, lana badago egiteko bai. Mendi buelta polit baten ondoren ondartzan bukatu. Denetik, musika klasika, reggaetona eta euskal rocka. Bai? Pianoa eta txistua. Pianoa lehen, orain txistua, biak gaizkila. Bai? Ez dakit, esango dut bat gustatu zitzaidan ikaragarri, La sombra del viento. Ez da azkena izan, baina... Azken pelikula... Zin izan zen? Bueno, aurrekin pasaden igandean, eta ze pelikula izan zen, ez dut gogoratzen, izen burua. Aurren, bai, Hotel Transilvania, iru. Pixka bat. Bai. Azken bidaia, iaz, oporretan Galizian egon ginen.
Nafarro osoan ustu dago la lana. Bueno, leku guztitan, leku guztitan. Da, euskaldunon pena bastante handiak dira. Txoinen, egia da, gero jute baldin maza, bortzi aldera edo, alde hortan pila bat itzegiten da. Bai. Eta legumaren adibidez, harrigarria da, zeatik an, herri bakoitzen, bueno, euskarri oso geratzea, baina, bere euskalkia dakate, eta legun berrin ez dakate, oso ja. Bakate, baina, ez ez dut itzegiten. Eta aldatzen hitz egite dute, astitzen hitz egite dute, bai. Legun berrin berez, ez hitz egiten nahi beste. Gio lehitzera juten zata dan euskera segite dute. Bai, bai. Hor da, hola ez dakit, holako... Bai, hori oso bitxia da. Bueno, han urdein jendeak esaten duenez, segun eta maisua nolakoa zen garai batean, edo apaiza, edo zejoera zeuken euskerarekiko, gehiago mantendu izan da, edo erabat galdu ere. Eta urdeinen sortea egon zen garai batean, eta berez mantentzen da berezko burundako euskalkia, oso, bueno, pues, aberasgarria ez, bizirik jarritzen duen toki bakarra da. Ja, eta, bueno, hizkuntza hori bai bizia eta bai oso oso aberatsa. Bai. Ja, orden guai, egia, ni bonoan izan dintzen laguna egitut urdianen. Ja, bai? Bai, hemen ikasia, bueno, ikasien nun hemen Iturraman, eta orden go bizien. Claro. Eta, bueno, aspaldin ikusi gabe. Aha. Pero, itzen ez beruzke oso berezia zala. Bai. Oso berezia zela, bai. Bai, bai, bai. Ba, gero, ez dakit, belaxe egiten duzu, belarri eta, bueno, ez da, hola, makurrenetakoa ulertzeko ondarruko gara joietan, entreke, bueno, joaten zara pixka bat oraindik ere dandana ikasi gabe edo, eta berez tela daukala, hori bai zaila egiten zen. Hau, ulergarria da. Bueno, ya da ni. Polita, oso polita. Ni uste gehiago, gehiago bidaiatu beharko genukela. Zeni bidaietan nahi gabe, zeni guztu zeni pasatzen zegoela. Igual hemen asko eta ez dut euskaraz egiten, eta bidaietara jute badi banaiz, euskaldun batekin nahi gabe jasira, tik bukera ino, bai. Euskaraz egiten dut. Bai. Ni bidaietan egiten izkutsatu, pues, Galizara jote banaiz, edo Kataluniara, edo Frantzira, edo horrela, ni belaxe kutsatzen naiz eta azten naiz azentuarekin eta bai. Bueno, saiatzen lau hitz egiten gutxienez, ez, edukazioz eta horrela, bueno, pues, beraiekin ez dakit, hitz egiteko lau hitz bada ere, ez, bueno, hori, bai, baina egia da, hor egiten duzu pina bezala, ez, kanpoan egiten duzu como marka edo... Justo, nago esan dizuan proiektu honekin, Europa Huela Morto proiektuarekin, egun du gara Melillan, jitsi ginean bi furgonetakin, eta gauza pilo batekin, ara emateko, pues, ordena gaiuak, gero, nahi gero nekin beraiekin, zera bat, bideoklip bat, beraiekin, dizkan agertzen den. Galeko aurrekin? Bai, dizkan agertzen den abesti batekin, mas volumen, aikaragarria izan zen, beraiekin lan egitea, eta jitsi ginean ordeia gaiuekin, gitarrak, ampliak, detatik eraman genuen, eta jitsi ginean, lau, hemengo irurtzun, oi irurtzun, zizurreko mutiko batekin, Lizarrako bi jitsi ginean, eta gero Zumaiako beste bat. Eta hor konturatzen ginean, Zumaiak bai bera, berez euskaz egiten du. Bai. Baina gure arten ez, eta han egun guztien euskaz egiten genuen. Ez ez du, tio. Melilla etorri behar haitz egiteko. Bueno, gero, bueno, aitzaki hori hartuta, ona itzuli eta igual errexo egiten da segitzea, ez? Ba, oitura falta askotan... Baina, oiekin gutxienez, bueno, igual ekartzen duzu eta ja, oitura guk kuadrilan aldatu genuen, oitura. Berez, gehienok, bat edo kenduta, erdaldunak ginen gazte garaian, elkar esagutzen duzun garaian, 15-16 urtekin, eta erdaldun utxak ginen. Eta, bueno, gero joan ginen ikasten, bat abestea, eta lortu dugu, eta batzuk segitzen dute erdaldun izaten, eta, bueno, horiekin ez dago beste remediorik. Baina euskaldunak garenok, eman genion buelta bere momentuan ez galdetu nola, ba, bastante hori, napar buru gogorrak izango gara, ez? Eta alako batean esatuzu, ei, bueno, ja, ez? Ja ez dago aitzakirik, ja, euskalduna gara? Bueno, bai, erdi, pues venga, aurrera. Eta, bueno, lortu izan dugu, bai, bueno. Jode, a ver, eta nuna egiten duzula? Sakanako mankomunitatean egiten dut, bai, orain... Ez kaupegia ez aurra egiten zat. Bai, ez dakit. Nire gondun itzen, egun berriko udaletxean. Aha. Baitare,
Bueno, urte zen duen bukatu. Gogorra iritzen zen egia esan da. Bai, gogokin gauzak egiteko, baina barruti ikusi gintzen. Bai. Bai. Neguan mendia eta udan ondartza. Zuzenean den bitartean edo zen gauza, baina kotxean da jarkora edo. Txikitan txistua, baina ja, deuse. Bai. Kenegoa... Al, notas al pie de Gaza. Komikia. Langosta. Gutxi. Bai. Kenekoa Lanzarotera buzeatera. Ikusi nunean berez ezen ez doan ere... Ez doa bez guztu nire izateko izarakin da. Eta baita... Bueno, bukatu zen ere. Bai. Hori non beharrekoa, bai. Bai, hori ni hori ere, udalean nago eta... Bueno, orain, hiru urte daramatzat eta ez dakit. Bueno, bere alde onak eta txarrak ditu, evidentea. Baina, ez dakit, aukera oso polita da beste gauza batzuk ezagutzeko. Eta, ez dakit, polita da. Igual jende guztiak pasatu beharko zuen hortik, gero exigitzeko garaian eta ze erreix esaten diren gauza kanpotik eta hau hola eta hola eta hola eta zergatik, bueno, pues normalean gauzek badute zergati bat. Igual zergati hori ez zaizu gustatzen, bale, hori ere posible da. Baina norbaitekin badu zerbait, zerbaiten gaitik izango da normalean, ez? Eta... Ikusten ere hori egoteko ere, boleko guztietan egoteko lan egiteko izara behar, bat behar dezu. Eta hori egoteko ninaukana ez da oso lotxatu egiten naz, ez dakit, askotan, ba, olako gauzak egin nartzen gana izan denez, komo, ba, paso. Eta berzti ere zare behar dezu. Baina, bueno, denak probatu behar egia. Bai, bai. Jarrazi dut guazu hortan. Bai, eta... Bintzat ikusi. Niretako nik, orain ikusita, zorte bat bezala, ikusten dut hortik pasatzearen aukera eta maula izatea, zorte bada. Zorte bada. Ezagutzen duzu jende asko, ezagutzen duzu jendea beste modu batez ere bai, eta bueno, ondo da, dakit, gauza interesgarria da. Bai. Eta gero, bestela ze afizioak eta hola zer egiten duzu? Afizioak bat ez musikak eta afizioa, eta gero, ba, normalen, bueno, esketena du guztoko, baina gutxi. Bai, surfera egiten ez, eta behote da, bila bete. Eta ja, ez da lan askatu, bueno, askatu ez, baina ja uste dut. Oain hasten nahi... Igual, ja, dana ikasten duzu, eta, bueno, beste gauza berri bat. Bueno, ikasi, ez dara, pixko bat, ikastu, eta ja, ez da. Gero fotografiekin hasten nahi, egite dut, eta den erostu, dana egite dut, eta gero, bueno, askatu ez nahi oso konstantea gauzekin. Dena probatzea guztoko, igual zaitzer. Bueno. A todo si. Gero ya jarraitzeko, esnou bai egiten du bala ya, pues, neguan da urtero, albaldin bat, hori bai ja daukadala hor, eta mantenduko gut, porque zunio que mantengo. Baina beste guztia bai, eta gero musika munduan ibiltzea guztiak ez da pilo bat. Eta musika zuzenen ikustea, ja, hor jotan, bai, musika zuzenen ikustea, hor doa. Musikari frustraua zara zu. Bai, hoi da, mabila de hori, faltan. Bueno, ni bilin nintzen urte askotan musikan, eta azkenean, ez dakit, musikak botan ninduen, o gogaitu nintzen, oze izan zen ura. Ba, bueno, garai horietan duela, ez dakit, hogeita hamar urte, hogeita hamabost urte edo horrela, beste modu bat ez nik uste dute ikasten genuela, ez? Hori zan askoz formalagoa, eta ikasi bartzen duen solfeo, ikasgai pila bat horren ingurukoak, eta gero instrumentoa, baina... Astuna zan. Bai, astuna ordu pila bat, eta azkenean, bueno, pues, bale, oso ondo da, oso polita, eta bai, berez gauza polita zen, baina, buf, jende mota konkreto baten dako, eta ni sobre ez nintzen mota horretakoa. Ni behar nun, hau txonekin gaineago danera hau txabeti. Hola okat, txikitatik, bakuntza baten ondorioz, eta, klaro, ba, ere solfeoa egiteko eta baitu nire nekatu egiten zait, mina, eta baneukan jan ere
Ya, handicap. Orduan bai, lotxatu egiten nintzen baita ere, bestak ikusita. Eta jo, ni un sol, ni un fa, ni un na. Makurrena eramaten nuena zen audizioak eta horrela etxean, eta bueno, klasean, eta horrela gustora. Baina gero audizioak zirenean, zuzenean jotzeko eta horrela, gaixotu egiten nintzen. Bai, ez nuen balio horretarako. Bai, hori oso evidentea zen. Jo, baina gero musikarekin edo zilekutara juten zen. Gure Melillan egon duarela, ume hauekin, nahi kriston pena baten zian, ez errez jakitea, junginen eta Jon Voltaiako gitarra da, eta erekin junginen, eta gero afaria ematen genien umei, egunero ematen zaie afaria, bago talde bat ematen diena afaria eta erderazko klaseak, eta bota laguntza pixka bat eta buko ekariniko. Eta bereikin genuen, atera egituen darbukak, atera egituen gitarrak, hasi ziren ume guzti jotzen, behi badakite, ia denak, perkusion oso trebeak dira. Hasi ginen, eta, buah, kristona izan zen. Eta nik uste nuen, Jon bera jotzen, eta, buah, kristonen bila. Bai. Baten zian. Esaldi bat. Ez dago gutxi pisatzen duen legatz handirik. Ez, beti atera behar da aurrera. Euskera gehiago erabiltzea. Goizean buelta bat eman Bernuako galtzadatik, menditik, basotik, eta gero herrira itzuli eta pote pare bat hartu, horako zerbait. Herria bera ere ezagutzeko, polita da. Bizitzeko, ba orain beste inun ez nintzateke biziko. Nire familia pentsatzen dut. Jate asko gustatzen zait. Koldozua zu. Nik orain nire seme-alabei esaten diet. Musika nahi baduzue edo ez baduzue nahi, baina nahi baduzue zerbait gero kalera ateratzeko eta ondo pasatzeko eta katxondeoan ibiltzeko, ez modu formalan eta serioan eta horrela, hola ibiltzeko, ondo pasatzeko, disfrutatzeko. Ni ez nintzen iritsi disfrutatzera, uste dut, eta, bueno, pues, pena hori... Hortu zu, ez? Bai, pixka bat, bai. Ez ki gara garria da, joten ginen da, igual, badaukan, batzuk itzitun... Erdera zerbait, oso gaztelera zerbait, baina oso gutxi, frantxezez, oso gutxi egiten genuen, baina musikakien igual zion. Bai. Azten ginen abesten, behiek, azten ziren jotzen, eta ja, dena egiten zuen olaf. Esplosion, eta bai... Bai, berealako konexioa, ez? Bai, kriston konexioa egiten zenun, musikakien. Zike zerbait ikasi barkut. Hasi nintzen bateriakien, nire korputza... Dizoziatu edo nahi nuen. Aberka basa nintzen bi zerbait egiteko, baina ke ba, zurduria nahiz gaina eta pazientzia gutxi. Bai, musikak behar du pazientzia. Behar du. Pazientzia, denbora, dedikazio bat bai. Horren gatzik atzatik guztia hoi. Bueno. Gero onditan txistuarekin, ez? Txistu beste gauza bada. Eta, kau, pasatu nintzen pianoaren 88 tekletatik iruzulotara. Pasatezu, bueno, pues ondo, txistua gaizki, oso gaizki jotzea, bueno, eta belaxe hasten zara, kalean hori kale jira batzuk eta hola egiten, eta horrela bai, horrela ondo pasatzen duzu eta disfrutatzen duzu, bai. Hori ondo bai. Joni txistua txikiten hasi nintzen gozen, baina hori hasi eta beti bezala. Osa gora surf. Hola ginen. Hasi, nintzen bi urtez, behan ja surfeakin hasi gara nintzenen. Horren ja igual zaita gotxana, ja jazta hola dokat. Baina txikitan gehiolo txatzen nintzen. Gotxakin dara gomo, ba. Ba, ez dakit, ez dakit, ez daukazu lotxatzeko moko ahotsa, ez zaiten dutzen jari. Parrandera ahotsa. Bueno, bai, pixka bat, bueno, horrek ere bere xarma dauka, ez, ondo dago. Jo, bai. Bai, ondo dago. Ta, udauntan, bidairik? Bai, egingo dugu. Normalean, bueno, karabana txiki bat daukagu eta hola, azken urtetan hori daukagu, bueno, karabana lotu eta
Ba, batzutan atera eta bueno, zer, nun egin behar du eguraldi ona, esker edo eskuin, eta hola erabakitzen dugu, eh? Orain, hontan, ustut atzo erabaki genuela, edo erdi erabaki genuela Katalunia aldera joko dugu, la Bartzelona provintzia eta hola, eta irira ere bai, ez, bueno, egona naiz, baina txikitan eta berez ez ditut ezagutzen, eta horra ustut joango garela, bai? Jo, ongi, bai. Bartzelona eta? Bai, gero, bueno, abuztuaren erdikaldean, oraindik ere pixka bat falta da. Baina, bai. Bueno, orain ari dira lagunak bidaltzen, WhatsAppak, eta hola, ondartzan, eta hala inbiri ematen, eta etorriko da buelta, lasai. Bai. Zu? Muy ba, nire ondan, normalen egiten nuen, igual, ba, bi urtetan behin edo, la kopita iluze bat, Costa Ricara, o Kubara, o Kroazia, o... Baina ja, justo paro hartu nun, eta dana ezin da. Bai. Eta hola erabaki nun, eta eskota, digo, joder, baina bueno, nik erabaki nun hola egitea. Bai. Eta ongi, eta udo ontan hemen dik, ba horrein Madrietik nator, matkuletik, lagun batzuk kanjortzen zuten, niñako jote eta txeko tornado. Aha, bai. Zutzen duen mendo nostikoa dia, berez. Aha, bai. Eta kanjortzen duten, eta gungi nik usteai, ba. Oso ongi, eta hemen dikara, baina ondarrura, egun batzu, gero furunetekin ez dakin ora. Ondo. Oda oso ajai, diurik gabe, baina bueno. Denbora egin. Bai, ondo da. Txik aurten, bueno, ez da pide irik egingo. Bai. Ezkeneko egin un lanzarotera, bueno, urrian egin nun. Bueno. Zain beste hoia, urrian egin nun. Zain beste. Así que me quejo de vicio. Bai, bai, baina ez aurten ja, udan meintzaten mendik. Osa, bide izalea bazara, egon azara ba, tokitan da. Ba, memoria txarra dugu atarretarako. Iagunero, lotxatian ez da iagunero. Ba, musika gehi hori zenean. Ba, beste hamar faltan. Madri. Lagun guziak. Ez. Lazka hau txiki. Beharrezko guztut. Bai. Albaldi maizu beharrezko guztut. Ni bintza pio bat ikastu dut, bai. Nelo txau kendu egiten zait, tontakeria jute zaikit, guai, bona, melian egon ez, baina nor, meliakoa gorra izan da. Polita, bidai, bezala, ba, bueno, egon gara ondartzen egitu gure gauzak, baina batez ere unbekin egon gara, eta nahiko gorra egiten da egunero, juten zara etxea, olako, zabatekin, ez dakizula oso ongi nola gestionatu zure emozioak. Bai. Eta berez bos nahiko gola egiten da. Bai, holako tokitara mugitzen zarenean. Ni, bueno, bultatu bai. Nahez, eta egia da bizitz pasako zaitzu gurenik. Gure jende guztiak bestatzen bezala, baina egia da hortik gutatzen zarenen beste mou batera ikusi dituzula gauzak. Bai. Eta dana lehen munduko arazoak irutzi zaizkitenak. Bai. Torri ez da, dena tontak ideak irutzi zaizki. Bai. Horko ikusita. Bai, egia da, holako realitateak ikuste dituzunean, gero ona itzuli eta edozein arazo haundi egiten dugula edo irutzen zaigula ba, kristona dela esaten zuz, para, beste horiek dira arazo... Eta gure galia de hau da, eta hemen bizi ga, eta, bale, zo, que zein bizi pasada eta ez dezu, ez aldatuko ez dara, baina behintzat ikasten da. Bai, ikasten bai, bai. Da, eta ni behintzat... Bai, eta ez dakit, konturatzen zara munduko privilegiatuak bai. Garela, ez? Da, hola da. Bai, ni, bai. Gogoratzen dut lanean, pues, batean bat beti kejaka, beti horrela, eta pues, hori diru gehiago euki nahian edo horrela, eta esaten nion, mira, horrein egiten dugu 6.000 edo 7.000 milion biztanle munduan, ez? Eta esaten nion, zuk, hori, egiten da zozketa bat, mundu mailakoa, eta zuk daukazu bola bat. Eta ateratzen zaizuna tokatzen zaizu, eh? Osea, izan zaitezke Arabiako jeke marabiloso bat, edo izan zaitezke Kalkutako kalean, kalegorrian bizi den hori, gaixo bat, ez? Eta asko aukera gehiago daukazu okerrera joateko, baina okerrera tela hobera joateko baino. Hemen bizi bazara eta gu bezala, bueno, normal egunero otordu guztiak egiten ditugunok eta, ez? Eta techo baten azpian bizi garenok eta horla. Askoz ere aukera gehiago daukazu okerrera joateko, osea eta. Ta bai, bueno, bai, ta hola da. Hola da. Pues gaina Melilla ni gusean izan da. En realidad
ya es bakarrik umeengatik, umeak hor daude eta ikaragarria da, beraiek gertatzen dena, kale gorrian daude, inolako laguntzarik gabe, laguntzen badin badiezu gu pitan identifikatu gizituzten. Gainera. Kristo mobidekin, laguntzen badin batuzu, bueno, baina nara ere gero, ama bi kilometro karratu ditu Melillak. Eta horri ziena, harri da. Osa, nik ez nun, olako, ez dute olako beste zer esagutu. Gero guztien zuen, baia, ezia, nolakoa den, eta beten ez duzu lasten. Ez di hori ikustea, egunero jende ikusten duzu emakumeak, kriston pisuakin gainen, kriston motxilekin, horti pasatzen da. Buelta. Bai, alde batetik bestera, hori ikusten duzuna, harri garria da. Eta hemen ondoan dago. Bai. Hemen ondoan, bai. Eta... Gure legepean, eta hemen daude. Bai. Eta zergatik ez zaigu guri tokatu zozketan, ez? Hor egotea, ez? Bueno, pues, bai, horren kontzientzia izatea, nik uste dut hona dela, ez? Ja, proiektuak egin hasi ginenean, igual ez dukan, baina ukari ideia hori, gogo hori, baina bon, igual, hemengo pentsa erakin. Gero gara jo nintzenen, eta ikusi dudanean, ez dakit egin behar dean, baina, vamos, lortu behar dugu zerbait handia egite hemen, aurkezten dugu abenduan, Lizarran, abenduan batean, aurkezten dugu gure proiektua eta diskoa eta dena, eta, bueno, gitarte behar gazatzen merchandisinga, sarrerak ditugu saltzeko, eta ati, hori, hor da abenduan izateko dena, baina, bai, lortu behar dugu. Crowdfunding antzeko bat, edo? Bai, ari gara egiten, Europa Gula Muerto daukagu hor weba, dena, biratzeko, hasi biratu. Bai. Lagundu. Eta, jo, bai lortu behar dugu. Zer bai bai egin nian egon da, sordiet. Ala renditzen dut. Bai. Bai. Olako. Esko bat izan da, bai. Bueno, David, Tamiren, ze ongi moldatu zeaten, ez da? Kontu interesgarri pila bat kontatu dizku iguzu, benetan interesgarri izan dela entzutea, alde batetik bai euskara inguruan, euskalkiez ere bai aritu zeate, zuen herri ez baita ere, eta gero, miren, ze zorionak, ze proiektu interesgarri daukezuen eskuartean. Bai, interesgarri bai aberortzen dugun, handia egitea. Seguru bai, ez. Eta zuek nola ikusi duzu zuen burua? Ondo, gustora. Bai, oso. Horitxe izan da aurretik ezagutze etzen duten pertsona bat egin hemen tarteau konpartitzea. Bai, enbate izu aukera pertsona interesgarri bat ezagutzeko, eta guztua izan da. Ba, bari nire dut, bai, oso guztora. Ba, pozten naiz, mi esker etortzea gatik, eta, bueno, beste bat arte, eta ongi izan. Oso ondo, ikerizko. Ikusleok, hauxe izan da guztia gaurkoz. David eta Mirenen elkarrizketa ere gustoko izan duzuelakoan, ongi izan eta hurrengo saiora arte. Agur! Saio hau, Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.